Eragileen adierazpen matriziala aztertuko dugu. Orain arte ikusi dugu nola behagarri batzuen eragileak adierazpen diferentziala zeukatela, adibidez, momentu lineala, minusia h barra x egiko derivatu partziala. Hamilton darrean ere, derivatu partzialak agertzen zaizkigu. Baina badago beste era bat, behagarri horiek matrizen bitartez adierazteko. Eta hori da egingo duguna. Hau da, hasteko, suposatuko dugu, gure helburua izango dela aztertzea A behagarri baten autofuntzioak eta autobalioak aztertzea dela. Beraz, demagun hori da egin nahi duguna. Horretarako, suposatuko dugu daukagula oinarri bat, oinarri ortonormala. Eta oinarri ortonormala betetzen du psi n eta psi m arteko biderkabora eskalarra, Kronekerren deltaren berdina dela. Beraz, daukagu oinarri ortonormala eta hemen txagertzen den phi n dira oinarri hoien osagaiak. Adibidez, hauek izan daitezke beste behagarri baten autofuntzioak. Eta oinarri hause, sistema osoa dugu. Horrek esan nahi du, edozein uhin funtzio bat oinarri honetan garatu indezakegula. Edozein baita hementxe daukagun A behagarri horren autofuntzioa. Hori da egingo duguna. Psi hori jar dezakegu, adibidez, hementxe daukagun firen batukari bezala. Orduan, hau izan da, egingo duguna izango da, adierazpen hause jarriko dugu hementxe ebatzi nahi dugun haren autofuntzio horren ekuazioan. Beraz, daukagu, A psiren gainean aplikatuta, psi da CJ, CJ. Hemen txagertzen den CJ hauek, CJ hauek dira, vektoren osagaiak modukoak, bai? Da berdin, lambda bider J-rekiko batukaria CJ, CJ. Hemen txagertzen A eragile hori lineala denez, batukari hause atera ezakegu behagarri horretatik, orduan kanpora ateratzen badugu, daukagu J-rekiko batukaria CJ eta A eragilea aplikatzen da J-ren gainean. Eta hause dugu berdin, hementxe jarriko dugu baita kanpora aterako dugu, beste aldean kanpora aterako dugu baita J-rekiko batukaria, eta daukagu lambda CJ, CJ. Orain egingo duguna izango da, hementxe daukagun ekuazio guzti hause, biderkaketa egingo dugu guzti honen, guzti hause biderkatuko dugu eskalarki, biderkaketa eskalarren bitartez, phi i batekin. Hementxe daukagun oinarri honen osagai batekin, bai? Orduan, egingo dugu guzti hause biderkatuko dugu phi i uhin funtzio, oinarriren osagai batekin. Beraz, hause dugu eskerrean daukagun batukaria, CJ, A, phi J-ren gainean, eta beste aldean gauza bera. I, lambda, kasu honetan atera dut lambda kanpora, berdin dio, phi J. Jarraitu ezagun biderkaketa eskalar hause bestera batean, hementxe dagoen batukari hause biderkaketa eskalar honetatik atera dezakegu, eta hori egiten badugu, geratzen zaiguna da CJ, eta hementxe geratzen zaigu phi i, biderkaketa eskalarra A, phi J. Eta bestaldean gauza bera, lambda eta batukaria eta ZJ horiek, biderkaketa eskala horretatik kanpora atera dezakegu. Daukagu CJ, eta bestaldean agertzen zaigu phi biderkaketa eskalarra
phi j. Bueno, baina hementxe daukagun oinarria ortogonala denez, hau delta ijaren berdina dugu. Orduan hementxe agertzen den batukari honetatik bakarrik j-iren berdina deneko ekarpena geratzen zaigu solik. Orduan, hau da berdin, lambda bider zei. Hori alde batetik. Gero bestaldetik, hementxe eskerraldean geratzen zaigun ekarpen honi, izen bat emongo diogu. Hau azken finean zenbakiak dira. Psi i, biderkako eskalarra a psi j, integral bat eginez gero, egin eta gero, hementxe zenbaki komplexu bat ageriko zaigu. Eta horri emango diogun izena da a i j. Beraz, hemen geratzen zaigun adierazpena ondorengoa da. J-rekiko batukaria, jarriko dut a i j cj berdin lambda bider zei. Eta hause egiten badugu i guztiekin, honi dagokion adierazpena ondorengoa izan daiteke. Hau da, hementxe egin duguna, hementxe goiko adierazpen honetan biderkatu dugu oinarriaren phi i osagai batekin. Eta horrela, ekuazio bat atera zaigu. Gauza bera egin behar dugu phi i guztiekin. Eta hementxe daukagun oinarrian agertzen diren osagairen beste ekuazio izango ditugu. Gauza ateratzen zaizkigun ekuazio guzti horiek ondorengo adierazpen bitartez adieraz dezakegu. Ondorengo adierazpen bitartez hause da. Adierazpena ondorengo eran jar dezakegu. Hau dugu a bat bat, a bat bi, hau izango litzateke esate baterako j berdin bati dagokion ekuazio, ez? A bat hiru, hementxe agertzen den batukari horiek, taka horrela guztiekin, bider, kasu honetan, c bat izango genuken, berdin lambda c bat. Hori da, i berdin bati dagokion ekuazioa da a bat bat bider c bat, a bat bi bider c bi, a bat hiru bider c hiru izango genuken, eta horrela guztiekin berdin lambda bider c bat. Hori izango litzateke i bati dagokiona. I biri dagokiona izango litzateke a bi bat bider c bat, a bi bi bider c bi, a bi hiru bider c hiru, eta horrela guztiekin berdin lambda bider c bi. Bueno, eta horrela, guztiekin. Bai. Hemen izango genituzken ekarpen guztiak. Beraz, hau dugu ari dagokion adierazpen matriziala, hementxe daukagu uin funtzioari dagokion vektorea, horrela jar dezakeguna, berdin lambda autofuntzioa eta berriro c vektorea. Beraz, c vektorea kolumna bezala agertzen zaigu, a matrizea bider c vektorea kolumna bezala adierazita, eta berdin lambda bider c, berriro c vektorea kolumna bezala. Beraz,
Hau dugu, hau izango genukeen, goian daukagun A behagarrien autofuntzioak eta autobalioak ateratzeko dagokigun adierazpen matriziala. Ze gertatzen da? Normalean daukagun oinarrien dimentsioa infinitua dela, beraz matrizea infinitua izango dugula ere, zer esanik ez, eta hementxe daukagun vektorea ere dimentsioa ere infinitua dugula. Egia da, kasu batzuetan, izan daiteke oinarria espinen kasua esate baterako, ikusiko duguna, bai, baina kasu horretan, oinarria finitua da, eta adierazpen matrizialak sinpleagoak dira. Eta beste kasu batzuetan ere, guk zentratu gaitezke azpiespazio finito batean. Eta horrelako hurbilketa egin aldugunean, orduan adierazpen matriziala baita finitua izango genukeen. Noiz gera gaitezke azpiespazio finito batean, orduan hori hurbilketa bada, orduan kasuaren arabera. Aztertu beharko genukeen noiz egin genezaken hurbilketa eta zenolako azpiespaziorekin geratu gaitezken. Orduan, hori gero ikusiko dugu, adibide konkretuak ikusten ditugunean, orduan zenolako hurbilketak egin ditzakegun, eta hori gero ikusiko dugu. Bueno, orduan, hau izan da, nola, ze prozedura jarraitzen dugu haren autofuntzioak eta autobalioak kalkulatzeko, gogoratzen baduzue, horretarako jarraitzen dugun prozedura, adierazpen matriziala izan da, edukita, ondoreko izaten da, horretarako eraman dezakegu ekarpen hause beste aldera, beraz, eta zuzenean kenketa egiten badugu, ordan geratzen zaigun adierazpena ondorengoa da. Oda, jarraitu beharreko prozedura autofuntzioak, ziburazki goratuko duzu ez, algebrako gaian ikusitako gauzak direlako, bai? Beraz, hau daukagu, goiko ekuazioa bestera batean adierazita, ondorengoa da. Ekarpen diagonaletan minus landarekin egiten dugu kenketa, bat, a, bi minus lambda berriro, a, bi iru, eta horrela ekarpen guztiekin, berriro hementxe daukagu a, iru bat, a, iru bi, a, iru minus lambda, eta horrela izango genuken guztiak, bider, c vektorea, beraz, hau da geratuko litzaiguken ekuazio sistema, zezken finean, gure helburua da kalkulatzea hementxe agertzen den bai landaren balioa eta vektorearen osagai horiek. Hori da kalkulatu behar ditugunak. Eta beste aldean, hau beste aldera eraman dugunez, hau hementxe eskubialdean daukagu zeroak ditugu. Orduan, nola kalkulatzen ditugu horiek? Hementxe daukagu sistema homogeneoa dugu. Orduan, sistema homogeneoa dugunez, orduan, hementxe daukagun homogeneoa hementxe ezezagunak dira hauek, bai? Orduan, sistema homogeneoa koefizienten determinantea, beraz, hementxe daukagu metrizonen determinantea nuloa izan behar dugu. Ze bestela, geratzen zaizkigun emaitza triviala dugu, beraz, koefiziente guztiak, C guztiak nuloak direnekoak. Orduan, zer da bete behar den baldintza emaitza triviala ez izateko? Determinante hause, hementxe goian geratzen zaigun jarriko dut. Adierazpena, a minus lambda, a bat minus lambda, a bat bi, a bat iru, eta horrela guztiekin a bi bat, a bi minus lambda, a bi iru, eta horrela guztiekin a iru bat, eta horrela hementxe daukagun determinantea, goiko matriziaren determinantea, ero bestera batean ezin eta laburrean adierazita a matrizea minus lambda bider unitate matrizea. Unitate matrizea da matrize guztia 0 daukana, diagonalekoak izan ezikoik bat direnak, bai? Eta kenketa egiterakoan orduan minus lambda gertzen zaio bakarrik diagonalean. Haren matrizean, kenketa egiterakoan, minus lambda gertzen da bakarrik diagonalean. Beraz, honen determinantea da
0 izan behar dana. Hori da, bete behar den baldintza, emaitza triviala, zeren emaitza triviala ez izateko. Eta hemetik ateratzen ditugu autobalioak. Egon daitezken autobalio diferenteak. Haren autobalioak. Baldintza honen bitartez autobalioak lortzen ditugu. Eta orduan autobalio bakoitzarako joan gaitezke daukagun ekuazio sistema honetan eta ebatzi lambda bakoitzari dagokion autofuntzioak. Hau da, lambda bakoitzari dagokion zeren balioak. Eta honekin, beraz, honekin ekuazio sistemara joan da autofuntzioak kalkulatzen. Hau da, jarraitu dezakegun beste era bat, adierazpen matrizialak erabiliz, bai autobalioak eta autofuntzioak, beraz, sistema hause edo era hause askoz ere sistematikoa dugu, zer esanik ez, determinante bat ebatzi behar dugu eta ekuazio sistema bat behar dugu, ez? Beraz, kasuetan zailagoa izan daiteke adierazpen matriziala erabiltzea eta izango dugun matriziaren dimentsioa infinitoa dugula. Bueno, orduan, adierazpen matriziala izan da, gauza batzuk kalkulatu ditzakegu, adibidez. Batez bestekoak, bai? Orduan, ikusiko dugu nola kalkulatu batez bestekoak, adierazpen matrizial hori izan da. Bueno. Demagun, ja, kalkulatu dugula, badakigu, daukagula, haren adierazpen matriziala, beraz, A behagarriari dagokion adierazpen matriziala da, A i J, eta hause dago adierazita, hori oso importantea da, ze oinarritan dagoen adierazita, ez? Eta hau da, daukagun oinarria, eta oinarri honetan adierazitugu. Zer esanik ez, autofuntzioen oinarrian adierazten badugu A behagarria diagonala izango dugu. Ordan, segun eta ze oinarri aukeratzen dugun, horrelakoa diferentea izango dugu haren adierazpen matriziala. Orduan, adierazpen matriziala hau izan da, demagun kalkulatu nahi dugula, eta hori da egingo dugun gauzatxo bat, ez? Kalkulatu nahi dugu, uin funtzio bat izan da, uin funtzio honi dagokion haren batez bestekoa, eta horretarako erabiliko dugu adierazpen matriziala. Zer esanik ez, batez bestekoaren definizioa berdina da, beti berdina. Uin funtzioa, biderkadura eskalarra, A, bide psi. Bueno, kasu honetan egingo duguna, gure uin funtzio hori, erabili dugun, edo daukagun oinarrian izango du, bera adierazpen bat. Eta adierazpen hori da psi j, cj, phi j. Bueno, eta oraintxe egingo duguna izango da, hau adieraziko dugu eta jarriko dugu hemen, honi dagozkien, karo hemen indizeak, hementxe biderkadura eskalar honetan ordezkatuko dugu, daukagun psi hauek, bere garapena, daukagun oinarriaren garapenarekin, hori bai, hementxe psi hauei dagozkien indizearen izena diferentea jarriko dugu, ze gero batean, batukari baten barruan jartzerakoan, ez nahazteko eta zeinetik datorren batukari bakoitza jakiteko. Lehenengoari emango diogu i izena, beraz, hemen txaukau CI, phi, CI, phi, I. Bada, ondo ikusten. CI, phi, I. Eta, gero daukagu, A eragilea, berriro egingo dugu hemen txe, batukaria J, CJ, phi, J. Bueno, esan dugunez, ointxe egingo duguna izango da, biderketa eskalarra, lineala denez, amentsak batukari hauek kanpora eraman dezakegu, eta hori bai hementik eskerretik datozen koefizienteak biderketa eskalarretik ateratzerakoan konplexu konjugatuarekin ateratzen dira. Orduan daukagu batukaria I, J, C, I-ren konplexu konjugatua bider C, J, eta gero hementxe geratzen zaigu phi, A, phi J. Eta hau zer da? Bueno, badakigu, lehen hauek dira, A matriziaren osagaiak, gure A, I, J horiek. Beraz, hementxe daukagun batukaria, bestera batean jartzen badugu, daukagu
C-iren konplexu konjukatua AIJ, CJ. Beraz, hau dugu beste era batean adierazita, batukari A eragilearen batez bestekoa uin funtzio batean. Eta zein da honi dagokion, eta hori da interesantea, zein da honi dagokion adierazpen matriziala? Ondorengoa. Haren batez bestekoari, ziren gainean egindako batez bestekoari dagokion adierazpen matriziala, hau da bere adierazpena, eta honi dagokion adierazpen matriziala ondorengoa da. Da C vektorea, baina vektore fila modulez, lerro modulez jarrita, eta bere konplexu konjukatuarekin, C1 konplexu konjukatua, C2, C3 konplexu, eta horrela guztiekin, infinitu izango genituzke, normalean hemen, biderkatzen dauela A matrizea, A bat, A bat, bi, A, bi, bat, A, bi, bueno, eta horrela guztiekin bai, eta gero biderkatzen dauela C vektore eta hause metidatorren ekarpena, hau dugu C vektore kolumna, bai? Eta horrela. Beraz, hau dugu haren batez bestekoa kalkulatzeko era adierazpen matriziala erabiliz. Oso erabilgarria da zer esanik ez, baldin eta adierazpen matriziala ezagutzen badugu. Zera bat sistematikoa dugulako, bai? Bueno, hori izan daiteke adierazpen matrizialen erabilgarritasuna. Zer esanik ez, autofuntzio eta volutugaria kalkulatzea, batez bestekoa kalkulatzeko, eta interesante izan daiteke beste gauza bat da, matriz hauek betetzen duten, batez baten osagaiak betetzen duten erlazioa, pixka gogoratzea. Matriz horiek erabiltzen duten erlazio, eta hori egingo duguna. Matriz horietan agertzen diren elementu guztiak ez dira independenteak. Oda, goratzen baduzu esan genuen hola, bueno, A, I, J horiek, definizioz dira hauek, ezta? Oinarri batean, phi I, A, phi J. Baina, A behagarri bat izan da, hermitikoa da. Eta hermitikoa bada, ondorengo erlazioa betetzen du. A beste aldera eraman dezakegu, bere adjuntuarekin, baina hermitikoa denez, berdina da. A, phi, biderkatu eskalarra, phi J. Eta hau zer da? Hau da, justu, honen konplexu konjukata da. Buelta ematen badiogu, biderkatu eskalarren agertzen diren osagi buelta ematen badiogu, konplexu konjukatua hartu behar dugu, bai? Hau honen berdina da. Eta hau zer dugu? Hau dugu A, J, I. Beraz, hau zer dugu A, J, I-ren konplexu konjukatua. Orduan, ateratzen zaigun erlazioa ondorengoa da. A, I, J, da berdin A, J, I-ren konplexu konjukatua. Hau, ez dakik goratzen duzuen, baina algebran, matriz hermitikoak ikusi zenutenean, betetzen den erlazioa ondorengoa da. A matrizea da berdin transposatua da iraulia, ikusten duzuen mentxe IJ, oda, iraulia den konplexu konjukatua. Hau, hermitikoa dugulako. Hermitikoa dugulako. Beraz, matriz hermitikoan ditugun osai guztiak ez dira independenteak. Adibidez, diagonalean daudenak errealak izan behar dira. Eta diagonaletik kanpo daudenak, bete behar dute erlazio haus. Interesantea eta erabilgarria eta batez ere, baieztatzeko ondo kalkulatu ditugun matriziaren osagaiak erlazio interesantea.